Kaixo, Asier Amondo naiz, korrika arduraduna. Talenik eta behin eskerrak emon, San Telmo museoari korrikaren lekukoa haien kutunen artean kokatzeagatik, beraz AEKa eta korrikaren aldetik eskerrak. Lekukoa, garai hartan Remigio Mendiburu ospea zuen, bai? Lana egiten zuen, urdina, egurra eta alakoekin. Eta AEKa eta korrikako arduradunek bazuten buruan euskaren aldeko lasterketa bat egitea. Euskaren aldeko lasterketa horrek ikastolen jaien parean ere egon zitekeen, ba bueno, ikastolek erasi zutelako garai hartan ere haien aldeko jaiak egiten, baina guk bilatzen genuena edo AEKak bilatzen zuena zen zerbait gehiago, eta bazen euskaren jaia eta aldarria herri ezberdinetara eramatea. Orduan hori buruan izan da zerbait ikonikoa bilatzen zen, sustatuko zuena eskuz esku ibiltze hori edo herri zerri ibiltze hori. Bai, eta ikono hori bilatzeari begira Remigio Mendibururen gana jo zuten. Orduan Remigiok esan ziren, bueno, pues zer gehi hobeto lasterketa bat irudikatzeko lekuko bat baino, bai? Eta Remigio Mendiburuk egin zuen 1980an lehenengo korrikartarako lehen lekukoa. 1980an lehenengo korrika hori Oñatin abiatu zen, gaueko 12etan, elurpean eta abenduaren 7an amaitu zen Bilbon, ba, lehenengo 12 egunak gau eta egun korrika eginez. Eskatu zitzaionean Remigio Mendibururi lekukoa egitea, esan duan moduan, zerbait ikonikoa edo zerbait berezia egitea. Eskatu zitzaion, eskuz esku joan gozana, korrika osoa egingo zuena, eta Remigiok hori eman zigun, edo hori eman ziren orduko arduradunei, baina horrez gain ere lekukoa ustu egin zuen, eta esan ziren, bueno, hemen lekukoa utzik pasatzen dizuet, eta zuek ikusi zer sartu nahi duzuen hor barruan. Eta orduko arduradun nahi okurritu zitzaien, bueno, pues korrikak berez lekukoa bazuela, baina lekukoak ere mezu bat eraman zezakela eta mezu bat barraia zezakela Euskal Herriaren luze zabaleran. Remigioren lehen lekuko horiek zei korrika egin zituen, eta zei korrika horietan, ba bueno, eskuz esku ibili da, eta zei mezu ezberdin eraman zituen. 1980an urtean Remigio Mendiburu hil zenean, lekukoa San Telmo museari pasatu genion eta orduanik antze dago. Bai, esan behar da ere, 1981an Gasteiz eta Baiona artean egin zen korrika horretan Remigio Mendiburu omendu zuela korrikak. Orduan, bueno, Remigio Mendiburu hildakoan bere diskipuloa zen Juan Gorritiri eman genion enkargoa lekuko berria egiteko, eta Mendiburuk Gorritiri pasatu zion lekukoa era horretan. 21 korrika egin ditugu, 22. Korrika egitera goaz, 40 urte dira korrika egiten hasi ginetik, eta gauzak asko aldatu dira. Lasterketa hutsa da, lasterketa hutsa zen, eta lasterketa hutsa izango da, baina joan dira menu horretan ere bestelako gauza batzuk gehitzen. Korrika kulturala dugu gaur egun, kulturrekimenei eta tokia uzten diegu. Teknologia berriek ere asko lagundu dute korrikaren garapenean, lehen ibilbidea kotxez egin behar zen, gaur egun teknologia biharriei esker egin aldugu bulego batean jesarrita, ba, bueno, beti ere konprobazioak eginez, korrikaren aplikazioa ere badugu korrikaren jarraipen egiteko, beraz, esan behar da, korrikaren aldaketa handia izan dela 40 urtetan. Esan dezakegu, hasierako korrikaiek artista eta artisau lana zirela, eta gaur egun, bueno, asko arrastu egin dela lan guzti hori. Orduko korrikaiek bizi genuen egoeratik ere ezberdinak ziren, ez zuten egungoek duten aldekotasuna. 40 urte joan dira, korrika hasi ginenetik egiten, urteak badira, aldea bada, baina oraindik ere helburu bertzuei egiten diegu kasu edo referentzia. Oraindik ere helburu bertzuak mantentzen ditugu korrikan, eta bada euskararen aldeko sustapena, eta bestea oraindik tristea bada ere, ba bueno, diru bilketa ere bada AEKak hiru eremu ezberdinetan lan egin desan baldintza bertzuetan. Esan dakoa, korrika euskararen aldeko ekimenik handiena da, zabalena, anitzena. Korrika euskara da, negarra da, biziposa da, barrea da. Korrika gaua da, eguna da, euria, elurra. Baina korrika mezua eta lekukoa da. Eta hori Remigio Mendibururi zor diogu. Eskerrik asko San Telmo museoari aukera ematearren hau zabaltzeko danon artean.